sushi Tapukatu genuen biluzi Elizaren atzean Akinoa txampan, tampoko jacuzzi Urbiltzen hasi nahi zureana Dantzatzeko gogoa daukat Ondo pegauta A ver si suena la flauta Tan reventado Arratsaldeon eta ongietorri guztioi, arratsaldeon eta ongietorri guztioi, Arrapazan finaleko final handian gaude. Arratsaldeon Ainhoa Etxebarria. Arratsaldeon Ugaitz Alegria. Urduri. Arratsaldeon danoi, Arratsaldeon danoi, jakinea eta ongietorri. Bueno, Arrapazankekin batera bagaude murgiluta Euskaraldian ere bai. Bai, maiatzaren 15 hasi ginen ariketa politxonekin eta bihar arte luzatuko da. Hoi da, bihar arte maiatzaren 25 bukatuko da. Zu zeu zer zara, belarri prest? Ninaz, hau bizita nire txakurra da belarri prest daka txapita jarrita. Bai. Ni hau bizi, eta zuen artean, jakin nahiko genuke nortzu dira hau biziak eskuagora, eskuagora? Bueno, badira desente, Eta belarri prest?
Ezke, belarri prestizati zeharik eta polita izaten dan bai Euskaraldian, Ze ondo parte hartzen dozula eta eskerrik asko bihotz Bueno, denetik daude. Eta arrapazankera berriro bueltatuaz esaten genuen bezala. Arrapazank ezenaren final haundian gaude, eta hemen izango gara 10-13 urte bitarteko junior kategoriako finala ikusten, eta ez hori bakarrik. 14-16 urte bitarteko gazteen, edo senior kategoriako gazteen finalare ikusiko dugulako, Ainhoa. Bai, eta bueno, eskerrik asko Bilboko udalari, Bilboko udala gaztentzat antolatzen dau, urtero arrapazank, euskarazko aizialdi programaren barruan, bueno, aurten 20. edizioi. Wow, 20, maja? Bai, harin esaten da. Eta gaina geroza jente gehiago aurkezten da. Ze casting zabal bat egin behar izaten da, eta gaur hemen ikusiko dituzuenak finalistak dira, baina txalo bero bat nahitzat eskaini aurkeztu diren guztiei. Ze danok zarete artistak. Batzuk badakigu hemendik handabiltzala gainera, ikusle gisa etorri direnak, eta arrapazank ezenan, parte hartutenak fase ezberdinak izan dituzte, castingak, Ainhoak esan duen bezala, baina castingak ez bakarrik gero masterclassetan aritu direlako, eta baita ere tutorizazioak edo entxegoak egiten aritu dira, orain gaurko finala handi honetara iritsi baino lehen. Bai, eta eukidabe coach lanetan beraiei laguntzen, beraien proiektuak aurrera eramaten eta haien sormen lanak hoxe, eskutsu bat botaten, Nerea Elizalde, Ilenia Baglieto, Jon Casamayor eta Ioldi Beristain. Eta prozesu guzti honetan aritu direnak azkenik iritsi dira gaurko finala handi honetara eta protagonistak, ez da? Protagonistak, hori da, protagonistak ezagutzeko momentua iritsi da. Hauetxek dira, arrapazankeko finalistak. Entzun ondo, badatoz eta Dena Bilbao Akademiatik H3K! Santutxutik Lauteiak! Carmelo ikastolatik Basatiztiak! Aupa! Atxuri eskolatik Lizardi! Aupa Bixotza! Iruarteta eskolatik Miribillako Aztiak! Saninaziotik June! Estudio Danza Libretik Benetakoak! Begoñazpi ikastolatik Izarrak Eszenan! Zelako elegante! Unibarritik Irati! Ibarreko landatik Txiki Mustroak! Aupa! Mr. Jametik Amaia! Fusionetik 6. zentzua! Txalo zaparra bat guztientzako. Ze serio zodeten, Hauetxek dira gure finalistak. Eta dena ematera datoz, Ainhoa. Bai, baina suposatzen dut orain urduri egongo direla guztia behatu. Ez da be agurtu betxen. Saludarau batek, oso ondo, agurtu, Irribarre. Eta orain bai, prestatu zaitezte eta jun kontzentratzera. Zoazte bai. Hori da, zoazte kontzentratzera. Zoazte kontzentratzera. Bai, zoazte, gero ikusiko dugu zuen emanaldiak. Hau, partistak. Izan ere, orain da zuen garaia. Ai, orain da zuen garaia eta aurrera eraman asmo guztiak. Orain da. Orain da zure garaia, aurrera eraman asmo guztiak. Orain da, orain da, orain da. Arratsaldeon Bilbo! Albina Stardust naiz, travestia naiz, eta hau da zuzeneko playbacka, denak zutik! Hiru, bi, bat, guazen! Haupa zuen! Onera, venga! Denak dantzan, Euskaraldean gaudela! Plangintza anitz egiten ordutegiak finkatzen denbora luze galtzen uzten da. Nork esan dizu esertzeko? Etorkizunak Denak gora, venga! prestatu biharkoak antolatu gure ardurak izaten dira.
Orainan unote da gozatzeko aukera Ta bizitza bizitzeko zoramena Geroko hauztazu egin beharrak ahaztu Egin zazu gustokoena Orain da zure garaia Aurrera eraman asmo guztiak Ez utzi edonorrenpe Erabakiak zure esku daude Orain da zure garaia Ez dakizu ez abesti hau! Altuago! Ui, ze pasada! Efektuak zuzenean! Venga denak dantza! Adera lotakoak! Denak dantzare! Oso ongi, Onenak, bueno. Ze talentua aurten! Ikasketak ongi amaitu lanpostu finkoa bilatu bizitza antolaturik dugu Baina ez gara robotak aurretik programatuak taskatasun ere behar dugu Orainan unote da gozatzeko aukera Ta bizitza bizitzeko zoramena Geroko hauztazu egin beharrak ahaztu Egin zazu gustokoena Orain da garaia aurrera eraman asmo guztiak Ez utzi edonorrenpe erabakiak zure esku daude Orain da zure garaia aurrera eraman asmo guztiak Altuago! Ez utzi edonorrenpe erabakiak zure Orain da zure sentimenduak mundu guztira plazaratzeko unean Ordua zabaltzeko barru-barruan duzu nahi bagaztea Orain da zure garaia aurrera eraman asmo guztiak Ez utzi edonorrenpe erabakiak zure esku daude Orain da zure garaia aurrera eraman asmo guztiak Ez utzi erabakiak zure esku daude Venga, va! Orain bai! Bukatzen dela, Ze luzea, Mi esker! Bueno, Albina Stardust zuekin zuzenan. Albina, zelako orea gaur zu hemen eukitzi. Orea, mesedez eta favorez. Eskerrik asko Nik ez Rafa duela Sankeratu. talenturik begira, hauek bai talentua, txalo bero bat Txalo Ai, Bueno, abesti bakarra. Ez da jaztitut gehiago. zelako intentsitatearekin, Bueno, Albina, hori ez da izango gaur zure lan bakarra, esan behar dakat. Albina Stardust 2018an sortu zen, eta dabil topera, zenbat emanaldi, zenbat kantu berri, zenbat bideoklip, Euskal Herriko telebistetan bezartu zara. Zetan zabiltza momentu honetan? Ba, hortan nabil nire mezua zabaltzen. Eta aldarrikatzen, euskaldunak garela, travestiak garela, marikoiak garela, boiera garela, transak garela! Mesedez, gora trans pertsonak! Gora. Ba, bestu behar ditugula. Eta gora zu, Albina. Gora zu, bihotza. Gaur beba ibiliko zara, Ai. esan. Gaur izango naiz, epaimaia! Ai, Hori da, ama! hori da. Ikusiko duzue, nik epaituko zaituztet. Bai, bueno. Talenturik gabe, ikusiko duzue, abe. Ez, bai, talentu handia dakazu, eta etorri dinezen ape talentu handia daukate, baina lasai hartu Albina, Bai. zetzara bakarrik egongo, Ez. zurekin batera egongo direlako. Flipatuko duzue. Jon Casamayor eta Joldi Beristain! Amen, orain bai! Mua! Kaixo Jolditxo. Bueno, orain bai, amen dakau, gure ezagutzen zenuten elkarrez, da? Baina beti berdina musuak eta besarkadak, behar ditugu. Bueno, esan behar dakat, ze zaila izango den, bueno, episkatorrera argixe, bai. Hor guapa gaude.
Bai, ezta? Bueno, gaurko lana oso zaila izango da zuentzako. Jon, zuek eta Joldik egin duzue, bebai coach lanak, ez? Masterclass prozesu horretan ibili zarete. Ai, Albino, aldiozu utzi mikrofonoa Joni bebai? Bai. Zuek nola baloratuko dozue orain arte egindako lana? Baitu, oso interesgarria izan da prozesu guztia bizitzea Joldirekin, castingetan eta masterclassetan eta klaseetan, berarekin eta Nerea Elizalderekin aritu gara. Guztien proposamenak ikusi ditugu castingetatik eta, klaro, prozesua nola bilakatu den, ikusi dugu. Eta beretan zoragarria da prozesu hori, ze haiek ilusio handia dukate, guk bebai, beraiekin asko ikasten dugu, eta gauz kriston irrikarekin zer ekartzen duten. Proposamenak hasi egiten dira, evoluzionatu egiten dute. Eta, klaro, zuek gomendio batzuk ematen dituzue. Joldi, entxeguetan, zuek emandako gomendioak eta hartu dituzte kontuan, beraie proposamena lausatu da bez, nola izan da? Bai, nik uste dut izaten dela hartu eman bat gure gomendioen eta euren proposamenen artean, bebai beti nahi dugulako mantendu eurek hasieratik eraman nahi izan dutena eta ekarri nahi izan dutena ona, eta beti ere mantenduz euren izakera eta erakutsi nahi dutena. Orduan, elkarlanean, beti bezala. Bueno, oso ondo, gaur Joldi Bereizta, Jon Casamaior eta Albina Astardaz epaimaikide biliko diz, hortxe goian egongo dira eserita, eta orain bai, ikus ditzagun gure finalisten lanak. Hartu zuen lekua, eskerrik asko zeuei. Eskerrik asko. Bueno, esan dugu hasieratik bi kategoriatan banatuko ditugula gaurko lanak, bale? Eta bina sari banatuko ditugu kategoria bakoitzean. Lehenengo saria izango da 300 euroko bono txartela, bigarren saria 200 euroko bono txartela. Eta sari hauek bisak errepikatuko diz, junior kategorian eta senior kategorian. Baina gero publikoa gauda zeuepe, aukeri eukiko dozue, bozkatzeko, eta hori ugaitza alegriak azalduko digu Obesio. Bai, Ainhoa, Etxebarria eta publikoaren bozka nork emango du, jakinia nork? Publikoak, beraz lan guztiak ikusitakoan, bai junior kategoriakoak, bai senior kategoriakoak, zuek erabakiko duzue zein den gehien gustatu zaizuen lana. Berriro errepikatuko dut, zein den gehien gustatu zaizuen lana. Ez du balio alabari, semeari, ilobari, lagunari, senideari, ez. Gehien gustatu zaizuen lan horren alde bozkatuko duzue. Dinamika oso erraza izango da. Denak ikusten ditugunean, pantaila erraldoi bat jaitsiko da hortikan, QR bat agertuko da, eta QR hori, zerrain behar dugu, eskaneatu. Zer da QR-a ikusten zaituzet, hola zalantzan zabiltzatela, QR-a da, holako zirriborro antzerako bat, kodigo de barras antzerako bat, eta egin behar duzu eskaneatu, eta horra agertuko zaizue, zeintzuk diren, proposamen guztiak, eta horko baten alde bozkatuko duzue. Eta irabazleak, 100 euroko bono saria eramango du, Ainhoa. Ez da gutxi, Hori da, QR-a eskaneatu beraz, gero arazonen baldin badago, ugaitze soluzionatuko da. Beraz, oso ondo, eskerrik asko ugaitz, gero jungo gara, elkarrekin konexioak egiten. Hori, gero arte. Bale, gero arte. Eta gero bebai, jakin daizuen, eukiko dugula bebai, sare sozialak ados, abildua arrapazanki izendatu beharko dozue, edozein argazki igotzen baldin badozue, eta bar, edo, traola, hashtag, arrapazank, erabiltzeko aukera izango duzue. Eta musika jartzen da bilena zein da. Gure DJ fantastiko, DJ Unai Goiko, Lea! Unai Goiko DJ, kaixo, arratsaldeon, eskerrik asko, beste urte batez hemen egoteagatik. Marabillosu za, marabillosu. Bueno, marabillosoa. Unai Goiko, eta marabillosoak, gure partaideak. Orain mundu guztia aurkezuta dagola, gero, sorpresak eukiko doguz, baina orain az gaitezen gure finalistak banaka ezagutzen. Junior kategoriako gazten lanetaz disfrutateko prest, 5, 4, 3, 2, 1, aurrera! Goazen lehendabiziko taldea ezagutzera, iazko urtean ere finalera iritsi ziren, beraz eskarmentu handiko taldea da. Elkarrekin Deba Bilbao Akademian ezagutu ziren, eta bertan estilo ezberdina jorratzen dituzte, ez? Dantza egiteko orduan esan nahi dut. Modernoa, hip-hop, urbanoa, bakoitza koreografiaren zati ezberdinak sortu ditu, beraz sortzaileak ere badira, Eta, bestei erakutzi eta horrela bateratu dute, Santutxun eta Miribian egiten dituzten txeguak, eta irabazteko asmoz datoz, baina horrela ez bada suertatzen, basan dute, ez da ezer gertatzen, ze ondo. Gurekin dira H3K, aurrera!
Mr. Policeman, I don't want no trouble. I just wanna drop my jiggle it down to the floor. Hey, Mr. Policeman, why you wanna holler at me? I just wanna drop my jiggle it down to the floor. No arrest, but my mind your business. No arrest, but my mind your business. No arrest, but my mind your business. Down to the floor. Errotatik, eserrotu garenean gure lerrotatik Gauza jarriz mai gainean Gune erotatik, zein heldu da azkenean Eraiki duzuen norma ikusten dugunean Gure errotatik, eserrotu garenean gure lerrotatik Gauza jarriz mai gainean Gune erotatik, zein heldu da azkenean Eraiki duzuen norma ikusten dugunean Only bitch I'm in the competition with is me. Hoes taking shots, so I came out with a drink. 16th letter of the alphabet, that's me. On the light day, still killing bitches in my jeans. Rock steady. You could tell who I am from the back, cause it's heavy. Wanna know who I'm fucking just so they can run and tell it. I should pimp rap bitches, all that ass, they be. Estabas imaginando que yo bailaba pa' ti nada más. No, de ti yo ya no quiero nada, yo ya no quiero nada. Yo ya no quiero nada. Yo ya no quiero nada. Depositoa ezin bete, egunero lanean tatxidoak zarete. Ding-dong, llegó su paquete, beste txoio bat interneten. Zuek txardazkak zarete. Galerna, hasi da perreoa, herriko taberna. Dan, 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 dantzakaua. Dan, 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 dantzakaua. Dan, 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 dantzakaua. Euskal jaien egitaraua. Dan, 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 dantzakaua. Dan, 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 dantzakaua. Dan, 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 dantzakaua. Euskal jaien egitaraua. Bueno, zorionak H3K, ai ama. Ia, etorri pixkat aurrera txuagoa, hartu mikrofonoa zuen arten. Bueno, zer moduz, lehenak izan zarete, ez da erreza lehena izatea, Pasadan urtean ere lehenak izan zineten? Baina, bueno, ugaitza alegria, zeinek organizaten dago hautxo. Baina ondo ez da, eske, baina, ulertzen ga. Bueno, baia zer esaten da ben, amen, gure epaimaikidik. Bueno, kaixo, zorionak lehenik eta behin, ni behintzat nago superposik zuekin, egin duzue superondo, eta gainera egin diguzue kasu pila bat, eta nik badakit egin duzuela kriston lana, garbitzen koreografia guztia, nik esan nahi dut gauza bat, eta koreografia guztia eurek sortu dute, horrek ere dakarrela kriston lana, eta gainera horren beste pausu eta horren beste kanta ezberdin ziren, zela oso zaila hori guztia garbitzea, eta egin duzue superondo, ni nago superpozik zuekin, hasi que zorionak. Jose ondo, zue pozik ez da? Eskerrik asko. A ber, Albina, zuk ez dozu beste zer ikusi aurretik, klaro. Nik flipatu dut. Hain gazteak eta gainera, kontzeptua, lookak, ze jarrera holtza, nola zapaltzen duzue holtza, nola nabaritzen den hor zaudetela. Zorionak benetan egin duzuelan zoragarria. Eskerrik asko. Eta tatuajeak, eta ilea. Dira fantasia. Bai, zorionak, oso pozik egoteku Bueno, bueltatu zaitezte zuen lekura, oso ondo egin duzu, jakendu duzu hasieratik. Eta hartu kontutan, lehenak izan direla, eta pasadan urtean bai. Bai, eta Ainoa, hementxenago, gainera lehenengoak izan dira, epaimaikidea esaten dira, lehenengoak izan direla, eta aurreko urtean ere, eurek hasi zuten, finalera itxi ziren, eta eurek hasi zuten, eta gaur esaten ziguten. Zergatik garagu berriro lehenengoak? Claro. Bueno, norbait izan behar da, eta ez da erreza, ikuskizun bat astea izotza apurtzea, eta eurek hasi
dute. Eta hementxe dakat hemen nire aldamenean, gurasoetako bat, orain ikusi dugun H3K taldeko gurasoetako bat. Kaixo, Jaime. Kaixo, zen guzu, gaitz. Bueno, beharrezkoa da gurasoen implikazioa ere guzti honetan, eta badakit asko horraritzen zaretela, batzuek entxegoekin laguntzen, beste batzuk eszenografiak prestatzen, atretzoa dela, jantziak, orrazkerak, eta implikazioa beharrezkoa delako, zure hortxe aritzen zara. Bai, bueno, egin daben dana, nigandik ikasi dabe. Da, bueno, asko ensaiatzen ibili da, oso pozik, nire ustez, oso ondo egin dabe. Eta ziurazki, beste taliak bebai oso ondo egin dabela, da, ia arratsalde ona pasatzen dugu. Ze ondo, Jaime. Jaime, pena, guk garai batean ez izatea olako lehiaketarik, ez da? Bueno, bai. Pena, taldi berean, suertea. Suerteaz norentzako, ikuslentzako edo? Danentzako. Zinatek animatuko hortaz? Ni ez naz hain artistikoa alola bezala, alaba bezala, baina, bueno, profesionalentzako utziko nebat. Profesionalentzako utziko dugu, eskerrik asko, Jaime? Urduri, baina ondo. Bai, bueno, lehenik urduri, baina gero ja, zigarenean hobeto. Apuntatu ginen, egun baten ikusi genuelako eta gu gara lagunak, baina guri elkartzen diguna dantza da eta horregaitik apuntatu ginen berriro pasadan urtean irabazi ez genuen arren berri saiatzeko. Eta haiek esan zidatenia nahi nuen parte hartu haiekin eta posik esan nuen baietz. Eta bien bitartean ikusten duzu eskenatokia prestatzen ari direla, izan ere orain, ikuskizun ere zuzenekoa izango delako, eta oraindik lanean jarraitze dute, baina Ainhoa zeuri ematen dizute pasua. Bai, bueno, ja ikusten duzu eszenatokixe zelan dabiltza da nortxe montatzen, ezta? Ontxe datorren taldea Carmelo ikastolatik dator, 6. mailako ikasleak dira. Libe taldeko abeslaria iaz dantzari bezala aurkeztu zen, eta saria ere lortu zuen finalean, Beraz, kontuz. Aurten hori bai, kelakidekin bat egin, eta banda sortzeko goguekin. Zebilenez, banda sortu dute, eta eurekin bat egitea erabati zuen. Eta bueno, Peruren etxean egiten dituzten txeguak, eta gurasuen artean ere musikari desente daudenez, musikarekiko grina hori kutsatuta, ona datoz, Lauteiak! Aurrera!
Baina, bueno, haze banda zeuena. Torri zaitxezte pixkatonea, aurrea, danok, zorionak, Bueno, Libe, zurekin hasiko naz. A ber, pasan urtean dantzan. Aurten ja banda bat nahi dozula sortu, eta hemen, sortu dozu zure banda, eta abesten, eta bueno, zuek eguntzarete klarinetearekin, gitarrarekin eta bateriarekin, baina topera, zorionak, Eskerrik asko. Bueno. Eta noren etxean entzaiatzen dozue? Perurenean. Haupa, Peru. Ondo, Peru, gorde pua, eta orain bai, entzungo dugu, ia, epaimaikidek zer esaten duten. Ados? Vale. Bueno, zorionak talde, zer esango dizuet, genuen hemen, bueno, hirurok, harritutak, bueno, Joldi eta biok, geratu gara, izan da, zeuen paserik onena, ikusten da, agertokia, argiak, publikoa, ematen dizutela, behar duzuen energia hori, ni nau harrituta, ze oso ondo entzun da, abotza, Liben Ibanekien, zu pizkat inseguro zetorrera, onera hau egitera, horrela da ez da? Bai. Baina ez da, ez dugu ezer ikusi hemen, ez beldurrik ez ezer, oso ondo, oso abotz, aizea sartu diozu hor abotzean mikrofonoarekin entzunda, daukazu oso harina zara, eta musikariak energia falta zen entzeguetan, baina hemen, egon zarete topera, beraz, zorionak, egon da, super ondo, super ondo, benetan, zorionak. Bueno, talde, super zorionak, nire bainago super pozik, gaur ikusi dut talde bat. Denak batera eta helburu batekin aurrera egiten, gainera letra aldatu duzue, ez genekien, Bai, izan da ezta? kriston sorpresa. Bai, aldaketa txikitxoa. Oso ondo, sorpresak beti datoz super ondo. Una zen la manga hor, pizkat, eta ikuskizuna egitera, benetan ni superpozik nago, zorionak, eta gaur ikusi dut benetako talde profesional bat oholtza gainean, zorionak. Eskerrik asko. Bueno, pentsatu dozu egian kontzertuak emotea ez dakit, Carmelo ikastolan, Gabonetako jaian, edo, entzaiatu behar da, ez? Da beste nivel bat, esango genuke. Baina talde, ez etzitu zarete kapazak, hemen egin bauzue, edonon egiteko gai zarete, beraz, jarraitu, eta ez dakit, ean nora iritsiko zareten. Ikusiko dugu. Ikusiko dugu. Oso ondo. Bueno, eskerrik asko. Jeitxi, ja listo, enneko ekiko dozuek, lasai. Oso. Antzestu baino lehen egin dugun ensaioan letra original erabili dugu, baina benetan orain egin dugunean, moldatutako letra egin dugu. Eske, arrapasanken ideia Libek eman zidan, eta esan zuen, eta finala da Bilborroken dio. Bilborroken? Saiatuko gara. Izan zen azkenean, uste genuen, egin genuen divertitzeko ez eta begiratu azkenean non gelditu garen. Euki dugu exito total. Ainhoa. Bai, esan ugaitz. Eta justo... Bai, eskumati jeitxi bisotzak. Hemenago, Joldi, kaixo. Ai ugaitze, beldur. Bai, bueno, 20 urte hauetan, zu badakizu Joldi harrapazanken ezagutu zeintu dela nik zu? Zer? Harrapazanken ezagutu zeintu dela. Ah, bai, duela. Igual nik zu horrek despistatu zaitu. Bai, batean. Izutu naiz, 2017an. Ez dakit zein urtetan izan zen, baina zutor zinean gonbidatu bagoazen zen biltzan, garai hortan, eta bagoazeko gonbidatu bezala edo etorri zinean ona kantatzera. Bai. Kantata, dantzata dena intzen nun. Bai, bi gala ziren momentu horretan, orduan egun batean egin nuen kantatu eta bestean dantzatu. Edo, basikamente egin nuen bi egunetan alnuena. Eta gainera, Joldi beste hainbat kastinetan eraritutakoa da, eta nik erronka desente jarri izan dizkiot, edo irratirako eta telebistarako, eta baita ere. Eta, Joldi, animatuko zinateke erronka horri aurre egitera, ala? Eskerrik asko gaitz abisatzeagatik gauza hauek egingo dituzula. Ez, broma da, ez zaitut kompromisoan jarritu. Etorren nahizuna, estenatokikoa jasotzen zuten bitartean zuekin hemen solasen aritzeko. Eske, hainbeste urte pasatu dira, eta bueno, hementxe ezagutu ginela, eta begira orain, lagun mina jakasi. Zenbat hasi den Joldi. Zenbat hasi da Joldi. Joldi. Bueno, goruntzez horren beste, altuera berdina daukat, baina bueno. Artista bezala zizara, zergatik ez. Bueno, jarraituko dugu, bai. Bueno, orain datorren taldea berria da harrapazanken. Aurretik ez dira aurkeztu, beraien lehen aldia da, beraz, txalo bero batekin
jasoko ditugu. Beraiek antzerki musikala egiten dute, Carmelo ikastolan egiten dute antzerki musikala, inspirazio iturri bezala, ikusi dituzten beste antzeslan batuk hartu dabe oinarritzat, baina guztia beraiek asmatu dutela diote. Beraz, gurasoen laguntzare izan dutela, hori be onartu dute, eta besterik gabe aurrera Bazapiztiak! Egun handia da gaurkoa. Goizeko 9:00 dira. Bazapiztiak Arrano Arroen aurka. Azelako finala gaur espero duguna. Hortze ditugu gure izar txikia. Distiratzu bezain urduri. Ona hemen gure izarrak, lehen taldea aldugu. Arrano Arraroak! Eta bigarrena, Bazapiztiak! Beroketekin hasiko dira. Zema lagun zezen bat gau, zema negar zezen bat bi, zema malko de gratis, zema diren ez daki. Zema lagun zezen bat gau, zema negar zezen bat bi, zema malko de gratis. Zenbatetan zu, ibilizaren iratzetik, eta zenbatetan ni, ibilina zure bila. Zenbatetan zu, ibilizaren iratzetik, eta zenbatetan ni, ibilina zure bila. Partido itzela ikusten ari garena. 12 doaz markatzaileak. Fol! Eta Bazapiztiek kanasta sartu dute. Nor gehiago kadabiltzate. Ez dakigu nola bukatuko duten markatzaileak. Ez du dabiltzaten jolasean. Eta bai, Bazapiztiek kanasta sartu dute. Bi taldekoak desgamukoka dabiltzate. Eta bai, Bazapiztiek kanasta sartu dute. Lehen zatiaren bukai, markatzaileak 14 doaz. Berdinketak nagusi ziren markagailuan, baina Arraroek erremontadari ekin diote. Azken markagailuak irauli dituzte, 34 doaz, Arraroek irabazten. Asko espabilatu ezean, gutxi dute egiteko Bazapiztiek. Azken minutua falta da partidua bukatzeko. Partido itzela baina Bazapiztiek benetan zaila dutela gaurkan kopa eramatea. Bai, pena handia, bikain jokatu dute biek eta. Bai, eta bai, kanasta sartu dute Bazapiztiek. Baina denboraren barruan, ondo ikusi aldugu, eta atzera botatzerik bagenu, edo astirago ikusi. Bai, sartu dute! 35-37, Arraroak dira ligako irabazleak! Ekarekin mundua aldatu dezakegu, esan zenidan, zu nire hauzko izango zara, ni zure babestokia, ta hitzeziz, etorkizuna berreraiki, ta hitzeziz, enalatzen ikasi. Bihotzaren taupada, euskaraz dira. Kinilunpetan ibiltzea, hobea da argitan bakarrik ibiltzea baino. Bueno, zorionak, Bazapiztiak. Ai, ama, zelako talde handia, baine.
Ai, argitxukin aberla ikusten. Hola. Ai ba. Ui, zerago politxa. Bueno, zer moduz, ondo? Bai. Pozik gelditu zarete? Bai. Bueno, ni neot ikusi Stitch hori, mesedez. Erakutsi. Ezki ninaz oso fan naz Stitchena. Ia, orain bai, ia zer esaten da ben epaimaiak. Bueno, nik zoriondu nahi ditut egin duten lanagatik, zen nik ez nuen espero, batean hainbeste gauza ikustea holtzan. Dantza, koreografia, gainera baloiarekin, baloia zerortzea zezer, zuzenean hitz egiten, antzesten, argiak eskizan da pasada bat zorionak, zezakit nola koordinatu duzuen hau dena, baina erresa ez da izan ziur. Zorionak. Mai izan da, ez? Bestiak animatu ebana. Berez mai, bai? Bueno, talde, zegetatu da gaur, hemen? Aizue, gaina sorpresatxo batzuk ikusi ditugu, esan behar dizuet publikoari, klaseetan eromena izan dela, zebeira, 1, 2, 3, 4, 5, 6 eta Stitch. Eta imaginatu, 6 pertsonen ideiak hor behin eta berriz ez, hau egingo dugu, ez beste hau, dana egin nahi zuten. Eta bueno, erabakiak hartu ditugu, nik uste dut zehozer ulertu dela, ezta? Ulergai izan dela, erakutsi dutena, eta oso ondo egin duzue. Igual falta izan dira, bi entzegu gehiago, igual bai, baina aizue oso ondo egon da, eta zuek pozik zaudete, ez? Bai. Hori da garrantzitsuena, segi lanean, eta ja datorren urtean berriz ikusten garen, edo zer? Bai? Zorionak, talde. Eskerrik asko. Bueno, eskerrik asko zeueri, listo, jeitsi hortik, bale? Ados, hori da. Kalde hortatik jeitsi bera, ai oso ondo, baloi hartzen. Antzerki musikal bat egin dugu, abesti batzuekin eta gura hotxekin moldatu ditugu. Maik esan zigun egongo zela harrapazan, eta galetu genion zer zen, kontatu zigun da orduan esan genuen, baietz nahi genuela. Oso pozik gaude, ze finalera aldu gara eta guztiok parte hartu dugu. Bale, eta orain jarraituko dugu, Atxuri eskolako 6. mailako ikasle batekin, bakarlari bat ator oraingoan. Aitak postontzian jaso zuen informazioa mai gainean utzi eta gure finalistak kuskusiatzen hasi zen. Eta koroan abesten duenez, parte hartzeko gogoa sartu zitzaion. Nogen taldearen urari abestuko digu, Lizardik!
Baina, bueno, Lizardi zorionak, matxi! Joe, baina, zelako ausardi xibe bai bakarrik, Bakarrik aurkeztu zarela? Bai. Bueno, hortaz aparte, niri txori txiki batek esan dit, gazteara deitzen ibiltzen zarela, eta txokin batera. Bai. Beraz, bueno, lotzaskoik ez da kasuzuk. Eta kontatu didate be bai, klaro, nogen taldekoak egon ziren, kanto hau aurkezten gazte irratian, eta esan zuten, bueno, bota izenburuak, eta justo egon horretan, etzen undeitu. Eta? Zure aitatxua etorri da? Bai. Bai, hementxe dago, Ainoa, hementxe daukagu egoitz, zutitu egoitz. Ganera, okerrez baldin manabil, egoitz, zu gaur hemen etzinen egon behar, ez da? Ez nintzen egon behar. Bidaia bat zen eukan? Bidaia bat, eta azkenean bidaia bertan bera, dana eta berri behar. Erabaki duzu bidaia bertan bera guztia. Txalo eroa, mereziraute. Ai, ke guai. Bidaia bertan bera utzi eta semea ikustera, eta lehen esaten genuen Jaimerekin, gurasoak oso implikatuta egoten zaretela, eta zu zeu ere hor txaritu zara Lizardirekin entxegu eta gainontzeko guztietan ere. Bai, zenbat eta gehien laguntzeko apur bat, eta berarekin egoteko, ze uste oso garrantzitsua dela, guztiontzako ukitea aukera, eta etortea eta disfrutatzea gehien bat. Nik uste dut disfrutatu duela, eta uste dut hemen publikoak ere disfrutatu duela, eskerrik asko egoitz, Ainoa? Bai, eskerrik asko, esango otzete gazteakuai, ezagutu zaitzutela, zuzara famosu. Bueno, ia zer esaten da ben gure epaimaikideak. Ui, a ber, Joldi? Bai, mikrofonoa itzalita dago. Jonek amatatu dit. Ene... Zorionak Maitia, egin duzu superondo, egin duzu lan pila bat. Nik nahi dut mundu guztiak jakitea hemen Lizardi bela superlangila eta bela marabila bat berarekin lan egitea. Eta zara superausarta, ateratzeagatik ara, ez dela bat ere erreza, eta guri ere kostatzen zaigula nola ez. Eta atera zara zu bakarrik eta mandu zu dena, eta ez da para nada nabaritu urduri zeundela. Ninago superarro zutaz, benetan. Eskerrik asko. Zuri, Maitia. Bueno, Lizardi, zer esango dizut? Ni zutaz maite mindu nintzen kastinean, badakizu. Ze super identifikatuta sentitu nintzen zurekin. Daukazu sensibilitate oso polita agertokian eta bizitzan. Eta zurekin lan egitea zoragarria izan da. Gaur ikusi zaitut super ondo. Jarraitu lanean mesedez eta zorionak baita ere zuri. Ze olako gurasoak horrelako gero seme alabak sortzen dituzte eta benetan dela... ikaragarria eta zoragarria horrelako pertsonak agertoken ikustea. Jarraitu, ez egi, ez etxitu, eta animo, oso ondo egin duzu. Aupa, Lizardi. Ze ondo, eskerrik asko. Bueno, bai, eukido agur bixotza, gero arte. Abestu dut Nogenen urari, izan dela oso berezia eta gustatzen zaidala pila bat. Eta hor zeude lagun bat eta familia orduan. Ze entzun gendun gaztean, atera baino leheno eta galdetu zuten. Zei zen ipiniko diogu abesti honi eta orduan galdetu zuten eta entzun gendun izen eukin baino lehen orduan hor berezia izan zen. Niri musika txikitatik gustatu zait eta musika beti gustatu zait eta asko maite dut. Orain superposik nago egin eta aeroia, bazkenean tentsioa kenduta gero orduan superposik. Eukidugu bakarlaria eta kontu zion magia txou bat be eukiko dugu. Miribilako aztiak datoz. Honepe, aurretik parte hartu dute, Arrapazanken. 11 eta 12 urte bitarte dituzte. 3 arte eta eskolako 6. mailako ikasleak dira. Eta liburuetatik eta ezagun baten bitartez jaso dituzte magiari buruzko informazioa, trikimailuak, ikasketak edo trukoape bai, ezta? Eta etxeko egon gelan egiten dituzte entxeguak. Familiako kidentzako, zuzenean. Amen, maia, ene, zelan preparara da bendana, baina. Bueno, magia egiten izango ditugu gaur, baina lorea da mago izaten jarraitu nahiko lukeena etorkizunean, bestea bakarrik amateur. Eta loreak nahi dau, profesional modun be, hortxe jarraitzu. Bueno, Enolek diseinatzaileek grafikoa zan nahi du, eta Mojak tenis jokalaria oso argi dakarre uran etorkizune, beraz txalo, zaparra da, batez jasoko ditugu Miribilako aztiak. Kaixo lagunak, nik eron naiz. Nire alboan lorea dago, eta beste alboan Moja dago. Guztiok batera, Miribilako aztiak osatzen ditugu. Eta gaur, 3 trikimailu harrigarri egingo dizkizuegu. Hasiko naiz ni, baina lehenengoz,
Mojak hartuko dit bolondrez bat. Nork ausartzen da? Zu. Kaixo, nola duzu izena? Bai. Eta mai, urduri zaude? Ba, urduri egon beharko zara, ez dakizu zer gertatuko den hemen, Ez dakizu. Bale. Hasiko naiz trikimailuarekin. Hemen karta batzuk ditut. Guztiak ezberdinak dira, eta janaztuta daude, baina bada espada, moztu. Eta berriz moztu. Orain ja guztiz naztuta daude, eta zorroan sartuko ditugu eskerrik asko Lorea predikzio bat idazteko. Ipiniko ditut nire betaurrekoak eta predikzio bat idatziko dut. Ja daukat. Orduan, kartak aterako ditugu berriz, eskerrik asko Lorea, eta zuk nahi duzunean geldi esan behar duzu. Geldi. Orduan, beheko multzoa deskartatuko dugu, eta 3 multzo ezberdin egingo ditugu. 1, 2, 3. Esan nirekin. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, eta azkena. Orain, irakurri alduzu nire predikzioa, mesedez? Erronboko 4, bihotzeko 6, bihotzeko 8. Eta bueno, eskerrik asko mai, baina ja joan alzara. Eskerrik asko mai. Bueno, Lorea, orain noren txanda izango da? Ba, orain mojaren txanda izango da. Egia da, moja ekspertu bat da gauzak desagerarazten. Ikusi mojaren trikimailua. Eta nolek izan dudana egia da. Eta nik desagertuko dut. Banana hau. Moja trikimailu hori ez! Zen bestea! Barkatu, eske nire gustatzen zait. Bueno, hasiko dut benetan. Hemen dago nire trikimailua. Da, zapi bat, eaontzi bat eta plater bat. Eta zer egingo dut, nola desagertuko dut? Galdera ona nire laguna. Ipiniko dut, zapia hemen, eta desagertuko dut horrela. Igoko dut eta platerra ez dugu behar. Eta hemen dago edaontzia, baina orain ez. Bueno, Moja, eskerrik asko zure trikimailuarengatik, baina orain Lorearen txanda izango da. Lorea ekspertu bat da gauzak desagerarazten. Ikusi mesedez Lorearen trikimailua. Egia da, enolek esan duena, baina nire trikimailua egiteko lehenik bolondres bat behar dut. Nork ausartzen da, mesedez enol? Jatu? Zuk. Ipine hemen, mesedez? Bueno, berak galdetu du, baina nik nekien mentalista naizelako, klaro. Bueno, etorri ona, mesedez?
Magia gustoko duzu? Ba, bueno, trikimailu hau egiteko, pentsatu behar duzu, batetik 60 zenbaki batean, ados? Ez, bakarrik pentsatu. Bueno, hori oso zaila da, beste bat. Badaukazu ja? Bale. Orduan, orain, txartela hauekin esango dut zein den zure zenbakia. Zure zenbakia txartela honetan dago? Bai. Eta zure zenbakia txartela honetan dago? Honetan esango dut nik. Honetan bai dago. Agian honetan dago? Ez. Eta honetan dago zure zenbakia? Bai. Zure zenbakia hemen dago? Bai. Eta hemen dago zure zenbakia? Bai. Badago ja. Orain idatzi hemen, mesedez. Baina ez erakutsi niri, bakarrik publikoari. Badago? Bale, ba orain erakutsi publikoari. Zure zenbakia 20 baino handiagoa da. Baina ez da ailegatzen 30-era. Zure zenbakia 27 da. Eskerrik asko eta voltatu zure lekura. Eskerrik asko. Eta bueno, honekin amaitzen dugu gure ikuskizuna. Espero dugu gozatu izana. Eta gogoratu magia bete egongo dela zuen bihotzetan. Bueno, zoriona miribillako aztiak. Esan beharra dakat, urtetik urtea, hobetzen, Askoz hobetzen, Oso ondo egin duzue, Ze, posik? Bai, oso posik. Bai, ez da, eske, egarten da. Moja, zube, superondo, Lorea, superondo. Baina zue biok esan duzu, gero ez duzuela nahi mago profesionalak izan. Ziur zaudete? Bai. Bai, zu tenis jokalaria fijo. Jobia bezala. Da jobia bezala magia. Bale, baia zer dioten gure epaimaikideak? A ber, ez? Bai. Bueno, nik zer esango dut izan da zoragarria, magia, komedia, dena. Osa, baituzue, nola atera duzuen publikotik jendea eta egin duzue zoragarri. Ez da bat ere erresa hori egitea, publikoari norbait ateratzea, ez dakizu nola erantzungo duen, zer erantzungo dizun, zuk improvisatu behar duzu, dena izan da zoragarria benetan. Ez dela erresa, arrazoi guztia daukazu, eta zorionak taldeze oso garbi ikusi, Ainoak arrazoia dauka urtez urte hobeto egiten duzue, eta egia da, zuek, seguro, imaginatuko duzuela horrelako ikuskizun bat entzaiatzea ez da, perresa, ze publikoa ez dago, eta hori, berak esan du oso ondo, ez dakigu zer gertatu alden, orduan, denborak neurritu eta hori, ez da erresa, baina atera da, primeran, zuek zelan sentitu zarete. Gustora zaudete? Oso serio ikusten dizuet. Profesionala direlako. Oso profesionala zaretelako, barkatu. Nik esan betizute, iol dizue ikusi dituzu, egon gara komentatzen oso garbi egin dituzuela, mugimendu guztiak, proposamen guztiak ulertu dituzuela oso ondo, enol primeran aurkezle moduan, eta Lorea eta Moja, beti bezala, humorearekin, eta, zuei gustatu zaizu, ez da? Graciosos, no? Claro. Hombre, zorionak, talde, primeran. Zorionak. Bueno, hau etxean izan dira miribillako aztiak. Listo, zeuen eginda, jeitsi zaitezte. Nik gehiago ikusi nahi dut, Ez que gero engantxa egiten dabe honek, benetan, Zelago showman eta showwomana dakauz. Oso posik, publikoa horrena izan da. Nik uste dut, energia gehiago daukagula, batez ere,
baina trikimailuak ere dira hobeak eta guztia da hobea nire ustez. Eta nik ere bai lasaiagoa nabaritu naiz urte honetan. Biderbi. Seguetan normalean txarto atera zaigu, baina orain asko hobeto atera zaigu. Eta entzegu pilo bat egin du. Bai, asko. Bueno, eta orain ja junior kategoriarekin bukatzear gaude. Jarraian datorren dantzariarekin bukatuko dugu. 13 urte egin berriak ditu, ze 21 akademian ikasten du, eta bertan dantza estilo ezberdinak lantzen ditu. 4-5 urte zituela hasi zen dantza egiten, eta bere logelan egiten ditu, bakarkako entxeguak eta egongelak publikoarekin egiten ditu bere aurkezpenak. Baina lasaiago eta erosoago sentitzen omen da logelako entzeguekin, bera bakarrik intimitatean. Lehenengo aldia da Arrapazanken parte hartzen da bena, baina ez dirudi zenik ikusi dut entzaiatzen eta oso ondo da bele, bizitza guztian da biela hemen Arrapazankaken. Bera da, June, aurrera! Hautsi dira tabu kulturalak, dantzarekiko arazo moralak, bat-bateko galerna, hasi da perreoa herriko taberna. Dantza gaua, dantza gaua, dantza gaua, euskal jatxen egitaraua. Dantza gaua, dantza gaua, dantza gaua, euskal jatxen egitaraua. Tengo una punto 40 y para vos. Tengo una punto 40 y para vos. Tengo una punto 40 y para vos. Tengo una punto 40. ¿Qué pasó? ¿Te asustaste? La gente sabe que somos de la calle. La gente sabe que somos de la calle. La gente sabe que somos de la calle. Somos de Carolina y venimos virao. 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 Carolina. Me ven de noche en gafas, es que estaba fumando. Ey, el bajo suena el retrovisor temblando. Ey, los niños en el parque no están jugando. Ey, desde los 14 en una esquina joseando. Ya somos ricos, antes éramos pobres. Ahora en España nos gritan ole. Pa' los padres del clase en torre. Si escucha un corre, corre, corre. Mash up the place. Watch out for this. Watch out for this. Bueno, June, zorionak! Esan dugu, lehena izatea ez da erreza, baina azkena izatea, ez da, bai, ez da erreza izaten. Zelan sentitu zara ondo? Arnaz ez duka pixkat eta zun lasai orain arnaztu eta entzun dezagunia zer esaten da ben gure Arrapazankeko epaimaikidik. Bueno, June, zorionak, da super zaila zu bakarrik ateratzea estenatokira eta Sara, zu bakarrik eta bete duzu estenatoki guztia bai edo ez. Bai! Pasada bat benetan, daukazu indar bat dela superberezia, jarraitu lanean, jarraitu horrela dantzatzen, eske daukazu gauza bat engantzatzen duena. Orduan, engantzatu bebai horretara eta jarraitu horrela benetan. Gozada bat dela bebai zurekin lan egitea eta oso ondo egiten duzu. Zorionak, June. Eskerrik asko. Zorionak, June. Bai, zorionak, eta nik beste gauza bat azpimarratu nahi dut. Aurpegiak, jartzen dituzen aurpegiak, ze zoragarria, ze jarrera. Eske betetzen duzu, eske iman bat bezala ezin genuen begirada kendu. Eta ja botazarena nola atzera. Bueno. Kasi me da algo, flipatu dut, zorionak benetan, Eskerrik asko. Zorionak, June. Listo? Maitia bukatu duzu, eta zurekin batera bebai junior kategoriako finalisten lan guztiak bukatu dira. Txalo bero bat, Junerentzako bebai, jeitsi zaitez. Lehenengo aldia izateko ondo, nahiko ondo.
Bueno, eske nire ama esan zidan. Buzoian aurkitu dut txartel hau eta irakurri nuen eta esan nuen. Bueno, pues probatzeko. Eta gainera niretzat esperientzia ona da, pues gero nagusitan dantzaria izan nahi badut, pues casting asko egin beharko ditut. Eta pues hori. Bai. Hauxe izan da guztia junior kategorian. Eta orain, beste kategoriara pasatu baino lehenago, artista gonbidatu bat aurkeztu nahi dizuet. Bera, telebistan, azaldu zen, bagoaz saioan, bagoaz programan parte hartu zuen, eta hor ezagun egin zen, eta horita gero dabil, Euskal Herri xantzir, baina herriko jai guztixetan hortxe kontzertuak eskainiz, eta oso dinamika bitxian ematen ditu ikuskizunak Gaztea Irratian baita. Bera da, Andoni Oiokiegi! Hau, Andoni! Kaixo, orantxe dator zure mikrofonua. Amentxe. Bueno, hau da, Andoni Oiokiegi, segurazki. Bai, ondutzu den da. Probatu behar da. Bai, asko ezagutzen duzu, Bueno, Andoni, gitarra eta entxufatu bitxarten. Zuaz izinan be bai, talentu show baten. Bai, ni bagoazea jo nintzen. Bai. Emizi kantu giro. Kantu giro. Kantu giro zan... historia aurrea. Baina bai geho bagoazera jo nintzen. Bai. Ioldiren urrengo edizioan. Hori da. Eta hori izan zen lemiziko, bai, telebistan lemiziko... Eta zu ze komendio emango zenieke, bai junior kategorian eta senior kategorian parte hartu duten, lehiakide guztiei. Buru gorrak izateko. Bai. Eta seitzeko, gustuko baute, seitzeko aurrera horrekin. Bai, ze ondo. Bueno, Andoni, gaur eskiniko diguzuna berezi izango da, eta laguntze beharko duzu publikotik, ez da? Ugaitza alegria. Bai, ze Andoni, talentu bat nik ezagutzen dut. Seguru, asko ere gehiago dituzula, Andoni Oiokiegi, baina nik bat ezagutzen dut, eta uste dut denok txundituta geratuko zaretela. Izan ere, Andoni playlist bat bezalako izango litzatekelako. Guk kantu bat eskatu, eta berak abestu. Zuzenean beste bat eskatu, eta beste hori abestu. Eta beste bat, eta beste bat. Izautzen badut. Hoi da. Normalin bai prodigio bazara. Baina egia da, nik entzun zaitu danean, hor dituzula ez dakit zer daukazunzuk buruan sailkatuta. Beraz, proposatzen dizut, zu kantu batekin hasiko zara, eta ni hemendikan publiko artetik ibiliko naiz, eta bakoitzak bere eskaera egingo du. Eta eskaera horri aurre egin beharko diozu. Konforme erronkari aurre egiteko? Andoni Oiokiegi, zeuk nahi duzunean aurrera. Ez dira betiko garaionean. Jentia eskuaina. Azken finean izaki utxak gara. Barearen ostean aktore gaitza. Uda berririk ez guretzat. Estribilloa jongo nahitzen. Ez dizudala inoiz gezurrik esan eta zaude zigur. Hemen daukagun lehengoko eskaera. Venga. Zetaken? Itzulera. Zurekin mintzo dire, diote xodire. Esan zer kanta egin dizute. Zen gertu gauen sentitzen aten txaloine mari urre. Hori diote baikorin ere mugalari horiek. Mendikate horren lotuta. Zure zaurian nirea da. Kantu hau biona. Hemen dugu beste eskaera bat ere bai. Aldapan gora. Pausorik pauso aldapan bera. Pausorik pauso gaztion nota bago. Txinura raro, kaleak edo dira zerbatzen ditu gehiago. E-o-a, e-e-o-a, e-e-o-a, e-e-o-a. Hemen daukagu beste eskaera bat ere bai. Bulego taldearen Euskaraldiko kantu. Hori ez dakit. Nien dut. Barruan dugun pasio sugarra.
bat. Animo. Aukera berriak ETS. Aukera berriak, pa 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 pa. Aukera berriak, pa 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 pa. Ez dauka trompetarik, ez dauka. Urrengoa. Hementxe dago. Animo. Berri txarra katedral bat. Gitarra astindu, barruan kanturik baduen horronbait ez dutuna. Tamin eman arte, zure falta izan, ez da musa oberik. Ikasitakoa, desikasten ikasi. Hemen daukagu beste eskaera bat. Ozenago. Gu geu galena ETS. ETS-eren gu geu garena. Hori ez daki. ETS-eren beste bat. Barkatu. Itxura ganez, ETS modan dago, zer daukagu? Zurekin batera ETS. Hori bai. Ta elkartuko gara berriro, gure betiko lekuetan. Zuek, zabal. Besarkatuz gure ariman, abestuko dugu gauean. Oraindik gelditzen zaiguna, egunako beak baitira, zurekin batera. Hementxe daukagu beste eskaera bat. No genen nora. Zen nondik etorriko zaren, oraindik ez dakiten arte. Leioak hausten ez da zure zain. Leioak hausten ez da inoren zain. Hemen daukagu beste bat. Pinto, gure txakura da. Pintxo, gure txakurra data. Pintxo, bere izena du. Xuri beltza data, ez dikoska egiten. Egi bat izenduko lastu nahi badu. Hementxe daukagu beste eskaera bat ere. Ilargia kentzazti. Zuretzat ilargia lapurtuko nuke gauero. Eta zu itxu zaude bere argia ikusteko. Irrifarrez, genominez, eragin didazun negarra. Nire sua itzali da, ez zara gaueko izar bakarra. Beste eskaera bat neuk. Hementxe daukagu. Latzenen lastana. Hori Ainhoa. Burua galtzen hasi nahiz, inoraz bezala maite zaitu dalago. Benetako gauza da, maite zaitut lastana. Lotsa gabe oiuga, maite zaitut lastana. Eta hementxe daukagu beste eskaera bat ere. Beste bat. Kantu bat bulegorena. Ez dakit letraz. Importa. Sentitzen du. Tan. Eta bar. Hementxe daukagu beste bat. Hombre, ganera Beste esatera nazazue Arrapazakiko hemendik. lehiakide txinakoa da. Zutitu. Ikusi arte beretzen. Ozenago. Ikusi arte. Gelditu ginen eta ez zinen agertu. Eta gero gainera ertzen ditan deitu. Baina berdin du jada, nik ez zaitut maite. Bilazatu beste bat eta ikusi arte. Zue, ikusi arte. Ikusi arte. Ikusi arte. Hau xexan da Antoni Oioki egiren showa! Gainera, Ainhoa,
ikusi arte esan du, ze gero, Andoni... Gero gehiago. Arrapazan festa izango dugu gero. Bai, saria banatu ondoren, Arrapazan festa egingo da. Kanporaten, hori da. Parrandazan egingo dugu. Eta Andoni ere hementxe ongo da zuen eskaerak entzuten. Andoni, eta Ainhoa hementxe uste zaituzten. Bai, hori da. Eskerrik asko. Eskerrik asko deneri. Bueno, bai, jeitsi zeinke, lasai asko. Bai, desentxufa hori da. Ahí va, listo. Neu gelditxuko nakabliaz. Bai, hamen utziko, bale? Bueno, esan bezala, gero Andoni barriro ikusiko dugu, gero danok batuko garelako hamen festan, eta orain bai, aurrera jarrituko dugu senior kategoriari paso eman behar dotzagulako. Lehenengo taldearekin hasiko gara. Dantzariak dira 12 eta 15 urte bitxarte dakarre, DBH bat eta 4ko ikasleak dira, estudio dantza libreko ikasleak dira zuzen ere, 4 urte inguru zituztenetik hasi ziren hortxe dantzan, beraz eskarmentu handia dakarre. Egiten dute klasikoa jazza garaikidea, dantza errusiarra, bueno, pentsa, Beatriz Perez da koreografiaren egila eta oso eskertuta daude egindako lanarekin. Txapelketetan parte hartu izan dute eta baita bekak lortu ere, beraz, kontu ze potente datoz, benetakoak! Bueno, hauxe izan da benetakoak taldearen proposamen etorri pixkat aurreratsuago. Hemen argixak ondo emoteko, bueno, zorionak, zelako lan edera, zelako fuzinoi politxe. Hartu arnazi, pozik ez da baine. Bai, joz, ba oso politxe izan da, eta zelako talde kohesionatuta zareten ez da, oza, igarten da, nabari da alkar ezagutzen dozuela. Bueno, arnaztu, tranquil. Zuek zer esaten dozuen?
Bueno, lehenik eta behin gaur zenbat sorpresa kanta aldatu duzuela, Bai. nik ez nekien. Orain enteratu, bai, aldaketa. Eta gainera, bueno, hau da, simaz, gure bizitza kontatzearren, esan diot Joni, ai ama, nik egiten nuen koreografia bat kanta honekin, eta batetan Jonek esan dit, nik ere bai, eta orduan denok hemen enbran koreografia bokespokekin. Bueno, oso ondo, zorionak, oso langileak zarete, oso zaila da egiten duzuena, eta nik esaten dizuena da, disfrutatu egiten duzuenaz, delako super zaila eta merezi duelako egiten duzuelako lan pila bat eta ordu pila bat. Orduan, zorionak, oso dantzarionak zarete, eta nik opa dizuet bide luze bat ere dantzan eta disfrutatzen egiten duzuenaz. Eskerrik asko. Bai, nik usteet ez dizueguela esan behar, ja irabazleak, hemen ere irabazten bauzu edo ez dakigu oraindik noski, baina zuek irabazleak zarete. Bai hemen, txapelketetain, hainbeste txapelketak egiten dituztelako, osea, profesionalak dira, hain gazte, orduan, hemendik aurrera, zer espero dugu, gero eta hobeto egingo duzuela, jarraitu, mantendu, maitatu zuen artean, eta batez ere, nik eskertzen dizuet, hori, derrepente, olako proposamena, musika aldatzea, suposatzen dut, ez dela erreza, denborak ere desberdinak direlako, nik igarri dut, zuentzako, klaro, koreografialen ekarri zuten akastinera zeukaten super ja landuta, eta orduan, derrepente, olako aldaketa egitea zuentzako arriskutsua edo, pizka atera bat, arriskutsua da, ez? Eta hori nik eskertzen dizuet, baina bai, ados nago Jolderekin, batez ere, lan honetan egin behar duguna da disfrutatzea, eta hori da ezinbestekoa beraz, jarraitu horrela, eta benetan ikaragarria da egiten duzuen lana, teknikoki dau Garbi. Eskerrik asko eta zorionak talde. Eskerrik asko, benetakoak, listo, boltatu zenkezuen lekura, eskerrik asko bisotzak. Urduritasun askokin, baino ondo. Musika aldatzen eta lano gehien behar izan dugu gure horten, eta gure artean elkartzea edo interpretatzea. Lagundu digute eta, elkarrekin lana egitea oso ondo. Sarrikotik gatoz, Danza Libre Eskolatik. Eta bai, lagunak gara. Benetakoak eta orain datozenak dira Izarrak eszenan, hori da beraien izena. Begoñazpi ikastolako 4. DBH-ko ikasleak dira, pasadan urtean 2 sari eskuratu ebazen, publikoaren saria eta senior kategoriako irabazleak ere izan ziren, 2 disiplina ezberdin lantzen dabe, euren proposamenean dantza eta kantua. Hemen dira Izarrak eszenan! Korrika eta ni hemen gaur ere berriro geldi. Ezin segi abiaduraren aria, baina denek espero dute miraria, eta ni beste egun bat ez izilik. Denok begira bestearen atarira zenbat dira. Zer da, zertan ari dira eta ezin egin, zuk inon zure kabiaz ezu eitz guztiak gezurrezkoak dira. Son de mentira, mentira. Ez dakitzen denbora daramadan ez da inor etorriko eta ezeri zaite. Ez dakitzen denbora daramadan hemen. Ez da inor etorriko eta ezeri zaite. Ez dakitzen denbora daramadan hemen. Ez da inoiz inor etorri eta ezeri zaite.
Bueno, zorionak neskak Izarra kalean pasadan urteko irabazleak. Zer moduz aurten? Ondo. Ze politasun jente super elegante gelitzezin hortantzan eta beste kantaten eta hau ez altzatamen hau holan eta oso guai, oso politxe. Ni gaina Izaro piloa gustaten zait, kontzertu ikustera noa datorren larun batean. Bueno, ez zaizue importa, bai? Zue bai. Ai, bueno, parkatu. Ia ipaimaikedik zer esaten da ben. Ba, zer esango dut, agian ez noa larun batean, ze gaur ikusi dudanarekin, kariño, osea, nola besten duzuen, nola dantzatzen duzue. Gainera, uste zait, nola erabili duzuen ere gela, nola jantzaren atzera, dantza, gero itzuli, gero momentu hori ederra benetan. Egin duzuen lana izan da zoragarria, eta espero dut, hontan jarraitzea, ze baduzu etorkizun zoragarria aurretik. Eskerrik asko. Irakatsi beharko didazu, ze oso ongi egiten duzu dena. Bueno, zorionak, zarete oso langileak, eta zuekin egia esan marabila bat da, ze proposatzen dizuen guztia jasotzen duzue, eta gero martxan jartzen duzue, eta zarete oso espabilatuak. Eta iaz irabazi zenuten, eta nire ustez irabazi zenuten zerbaitengatik. Eta aurten ere, zarete relajatu eta jarraitu duzue lanean, eta hori da eskertzekoa. Eta egia esan, marabila bat da, eske, osea, berez lotxatiak dira, baina ateratzen dira eta disimulatzen dute, eta hori da eszenatoki batera igotzea, eta erakutsi duzue indar bat, que si venga, jaizte ditu eskailerak, igoko ditu eskailerak, eta gainera polita da lantzen duzuelako disiplinarteko tasuna, eszenatoki berdinean, erakutsiz gauza ezberdinek ere badaukatela elkarlana espazio berdinean, eta gainera zuen arteko konexioa oso polita da. Orduan, ez dakit, dira gauza asko zoriontzeko zuek, así que zorionak. Eskerrik asko. Bakarrik gauzatxo bat bakite. Bakarrik bi zikin dut esan digute, baina eske no me puedes, ezin dut. Beitu, zoragarriak zarete, zuekin lan egitea da placer bat. Nik nintzen orduak eta orduak zuekin lanean, benetan ematen dutzulako dana momentu guztietan. Eta zeuek publikoari kontekstuan jartzeko, hemen ikusi duzuen proposamena, azken klasean sortutako gauza izan da, zehain beste aldaketak egin dituzte, eta dauz hori, hau ez, eta aurrekoak ere bai ondo zeuden, orduan, dira oso perfekzionistak eta hori ikusten da, azken erantzuna ikusten dugunean. Beraz, eskerrik asko, ze horrela lan egin behar da, horrela, benetan, zorionak, neskak. Eskerrik asko. Bueno, hau etxek izan dira, ez Izarrak ez zena zorionan neskak, neukekiko du mikrofonua, jeitsi zuen lekura, bai, amen. Ba, gu Mai eta Iraia gara eta Begoñazpi ikastoratik gatoz. Eta, bueno, gaur egin duguna dantza eta bestea da, berak abestu eta nik dantzatu. Eta oso ondo pasatu dugu elkarregaz, dana prestatzen, pasan urtean be batera egon ginen, eta oso ondo be pasatu gendun. Eta hori, urten be primeran pasatu dugu. Bueno, askotan gauza ezberdinak esan dauzkuez, janskera be aholkuak eman dauzkuez, holan, ikusten duzuen moduan, oial honekaz. Da, gero dantza eta batez be bera kantatzeko pilota. Hasieran beste abesti bat egin gendun, baina gero aldatu genuen abesti honetara eta tonu bat gehiago ego behar izan gendun egin alizateko. Hori da. Jarraituko dugu Izarrak eszenan eta gero dator gazte bat. Bera da Carmelo ikastolakoa, 13 urte ditu, eta bigarren DBH-en dabil, 5 urte darama gitarra jotzen, eta gaurkoan berak sortutako kantu bat eskainiko digu. Lagunekin izan zuen arazo baten ondorio sortutako lana da, 3. aldia da Arrapazanken parte hartzen da bena, eta bere lehen aldia finalean, beraz, zorionak aldez aurretik. Oso posi dago finalerako txartela lortu izanagatik, eta horrekin ja berak dino, ja listo, irabazi duela. Eta gitarra jotzen ikasten hasi zen, baina gero autodidakta moduan jarraitu du berak eta bere kantu propioarekin dator. Gaz toxikoa bestera dator, Irati!
Zorionak irration. Onaxe, eskuman jungo gaz. Pasa, tranquil. Bai, oso ondo. Hau, desentxufatu egin behar duzu hau? Listo, perfecto. Bueno, zorionak, Maja. Autodidakta gitarra jotzen be bai, eta zure kantu propioa sortu duzu, baina hori zezaila dan, ez? Bai. Zelako merito ederra dakasun. Eta lagundu dutzu zuere coachak eta kantuarekin? Bai. Bai. Ze hasieran zati bat zen desastre bat. Ez, desastre sekule bez. Handabil berbetan baten bat. Desastre bat ez zinen Maitia, bestela zinen hemen egongo. Baina gero, hobetu nuen bastante. Lan egin dugu, egia da. Bueno, nik orain ez dut hitz egingo. Pues itzegin, konta. Zer moduz joan da? Oso ondo irati. Bueno, lehenik eta behin, eskerrik asko esategatik zure kanta bat dela, zen nik uste dut txalokatu behar dugula sortzaile lana. Orduan txalo bero bat horri be bai. Eskerrik asko. Eta gero be bai nik zoriondu nahi zaitut egin duzulako kriston lana, hobetu duzulako pila bat, hala ere hasieratik oso ondo egiten zenuen, osake de desastre nada. Eta bebai, oso zaila dela nire ustez, heltzea estenatoki batera, eta bestea zure kanta bat, idatzi duzuna zuk, zure emozio batzuetan oinarrituta, eta orduan nik uste dut, polita dela zu ikustea, zaurgarritasun horrekin igotzera estenatokira eta horrela irekitzen. Ikusi zaitut disfrutatzen, eta nik hori pila bat eskertzen dut, ze hor zaudetenean disfrutatzen duzuenean guk ere disfrutatzen dugu, beraz zorionak. Eskerrik asko. Niretzat badakizu ez zer den abesti bat sortzea baino zailagoa. Abesti on bat sortzea. Eta abesti hau izan da zoragarria. Ni benetan unkitu naiz. Letra hori nondik atera duzu zure barru hori, izan da flipantea niretzat. Erabilituzun letrak, metaforak, hitzak, izan da benetan unkigarria, oso lan polita, zorionak. Eskerrik asko. Ugaitz utzi dazu gauza bat. Bai, eske bi bakarrik hitz egin algenuen eta orduan ezin naiz aguantatu. Maitia, ni egon naz pasaren astean zure abestia sukaldatzen nengoenean abesten. Ai! Osea, pegatu zaigu abestia. Denetan, eta zu garrazoia daukazu, abestia, igual birritan entzun behar den abestia da. Ze, igual lehenengo aldia dauka ritmo pizkat ez dana oso arrunta, ze asko aldatzen da, dauka zati asko, egia da, landu dugula Nerea Elizalderekin, Iolderekin batez ere, landu dutena da, baina badauka zeo zer. Beraz, jarraitu horrekin ze badauka zeo zer abesti hau. Eta, bueno, egiten dituzun abesti guztiak seguro izango dutela, baina hau ona da, hori seguro. Hemen sentitu dugu, zuek ere bai, ez? Venga, batxalo bero bat, baina venga, benetakoa. Batxalo bero bat irati, eskerrik asko, eta sorton oso ondo egin duzu, eta esan dutzu, Jon Casamaiorrek kozinatzen be, abestu egiten da zure abestixe, así que badakizu, oso ondo. Eskerrik asko guztioi. Eskerrik asko zeuri. Venga, jeitsi bera. Hasieran egonez oso urduri, ze lehen ez naiz ondo igo taburetera, eta nekan jausteko beldurra. Baina gero ja igo naiz eta igo naiz lasaiago, eta gitarra mandi datenean, hori, dekot como babesa gitarran, eta hori. Gero lasaitu naiz, ja bukatu duanean egon naiz superposik, eta hori. Eta gainera egon dira goian, nire lagunak argiekin, eta hori ere eman dit babesa egiteko hobeto. Ez nuen pentsatu Arrapazankera aurkeztea abesti hori, hasi nintzen ni bakarrik egiten olan niretzako, eta gero nuen, eta aurkeztu badun nire abestia, ze lehenengo aurkeztuko nuen beste bat, baina gero bukatu nuen lehenago, castinga baina aurretik, eta zan nuen, aurkeztuko dut hau. Eta hori, joan nahi zen zaiezen eta gainera coachen laguntzarekin hobetut pilo bat abestia. Azkenean, zu sartzen zara hor, super urduri, eta esaten duzu, erratuko naiz eta ikusiko dute denak eta ez dira egingo txalorik eta esango dute egin du super txarto. Baina gero jendea ez da konturatzen erratzen bazara, ez dakit ez ere egingo duzun. Nik uste dut horrek laguntzen zaituena, ze zaude, pentsatzen duzu egingo duzula txarto eta orduan zaude guztien esaten, bale, hau da horrela, ez dakiz zer. Eta orduan, azkenan horrek laguntzen zaitu gero egitera ondo, eta hori.
Eta bueno, irati eta gero gaz toksikoa eta gero, orain datozenak be oso bereziaktiz. Hauek be sortzaileak dira, egiten dute dantza eta abestiare sortu egin dute, abestiare grabatu egin dute, abestia kantatu egiten dute eta grabazio hori guztia be egin dabe. Eta gero dantzatu egiten dute. Beraiek dira Madre de Dios ikastetxeko 2. eta 3. DBH-ko ikasleak. 13 eta 14 urte bitarte dituzte. Txikitxazik ezagutzen dute elkar, ze auzoan, eskolan eta dantza akademian elkartu egiten dira. Eta beraiek sortutako koreografia eta kantua entzaiatzeko eskolako jolastokian aprobetxatzen dutela esaten dute. Beraiek dira Txiki Monstruak! Zara, zuo berena zara, zuo berena zara. Zer da bizitza musikarekin topean, euskal kultura gizarte geloa, aktitudea gora, konfiantza zeruan, bai, esan zu, zer nahi duzu, ez ikutu, zure begirada nirea zuetan, baina lady, dantzatzen beti, emozioak ez, orain gugoaz, mundura biremongo diogu gure talentuarekin. Guk usten dugu oberenak garela ez, no, na, brra. Denoko erenak gara, denoko erenak gara, denoko erenak gara, denoko erenak gara, berenak. Zure alaka mugitzeko dantzatu, orduan zure ilea mugituko da, mugitu zure alaka oso azkar. Mundu guztia erotu nahi dugu, mundu guztia erotu nahi dugu, zuk eta guk denok erotu, orduan oiu egin. Libre sentitu nahi dugu, betirako. Bueno, Txiki Monstruak zorionak, lehenik eta behin, hartu betaurrekoak. Amen, gero galdu barik. Baina zelako flowa dakazuet, nola egin duzua besti hori grabatzeko, baina, ai ama, zelako energisi, zelako danna, ze ondo zorionak. Epa maikidiok, zer, Albina? Begira, eskenik ezin dut gehiago, eskik ikusi duguna izan da, esken nahi dut geitxizuekin dantzea egitera, mesedez da favorez. Nik hitz bakarra esago dut labur egiteko. Super izarrak zarete.
zer esango dizuet, itzela dela, okazue desparpajo bat holtzan eta ja hasieratik ekarri duzuen energia izan da superpositiboa, ni nau superposik eta gainera irekitzen zarete horrela, zareten moduan hori ikusten da eta eskertzekoa da benetan, izan da itzela, zoragarri. Zorionak. Zaukat gehiago zateko, ja. Listo, pinpan, ez dago besteri, baina ze ondo esan da ben guzti onona, beraz? Zue pozik, ez da? Ba oso ondo bixotzak, ai eskerrik asko kariz. Bueno, jeitxi, jarraituko dugu. Bueno, esperientzia ona izan da, gure ustez lan handia egin dugu, eta bueno, lau, azkenean, bai. Energia askorekin. Bai, oso ondo pasatu dugu, bai. Adibidez, parte hartzaileen nola hartzen dute gauzak eta bai, lagunak egiten dugu, bai, masterklassen, bai, Joldi, Jon, eta oso ondo egon gara eta bai. Bueno, txiki monstruak eta gero bakarlari bat ator, Begoñazpi ikastolako ikasle bat, 2 aldiz aurkeztu da dagoeneko Arrapazankera, eta aurten finaleko txartela lortu du, beraz, zorionak aldez aurretik. Dantza klasea jasotzen behibilide aurten, baina azkenean berak erabaki du kantatzea. Berak kantatzen oso eroso sentitzen da, baina kontu ze, lotza pixkat ematen dio kantatzea etxekoen aurrean. Hauxe da, eta suposatu gaur bere etxekoak behongo direla. Bueno, beraz txalo bero bat eskainiko zau, Amaiari! Ondo entzuten da? Eskerrik asko. Behin ikusi neutzun jorona behin negarrez. Behin ikusi neutzun jorona behin negarrez. Zer izango da nitaz jorona eta zer izango da zutaz. Zer izango da nitaz jorona eta zer izango da zutaz. Nire bizitza eman deutzut jorona eta orain zer. Nire bizitza eman deutzut jorona eta orain zer. Utzi dazu zu zaintzen jorona, utzi dazu mesez. Utzi dazu zu zaintzen jorona, utzi dazu mesedez. Nire bizitza eman deutzut jorona eta orain zer. Nire bizitza eman deutzut jorona eta orain zer. Jorona. Baina, bueno, Amaia zelako politxe. Zea hotz gozudak, hemen dakazu mikrofonu bestelan, betu. Lasai, neure kontu. Hemen hartu hau Eskerrik hemen. asko.
Aiba, perfecta, oso ondo. Bueno, eta zelan ibilizazen begiradak eskaintzen, ez da, ni fijanaz detaiaz. Zuek konturatu zarete? Bai, eta ni nengoen enbran da, Amaia, mesedez begiratu niri jarriko naizela tonta. Nengoen hombre, eske oso emozionantea da zu ikusteak kantatzen eta zu entzutea, Amaia. Nago superposik, egin diguzu kasu pila bat, guk batzutan ere esaten ditugu, igual zentzurik gabeko tontakeriak, baina behintzat saiatzen gara laguntzen, eta egia esan nik sentitu dut egin diguzula kasu pila bat, esan dizugun guztian, fidatu zarela gutaz eta guztutaz, eta hor egon dela elkarlan bat, guk nahi dugun bakarra dela zuek laguntzea, zuek disfrutatzeko, eta oso ondo egin duzu, Amaia, ezagutu zintugun iazko kastinetan, eta geroztik egin duzu lan pila bat, eta hobetu duzu pila bat, eta zure ahotsa gainera da oso berezia. Orduan, ez dakit, eskerrik asko, benetan oso ondo egin duzu. Eskerrik asko. Bai, Amaia, berdina esan behar dizut. Ni unkituta nago, benetan, ze pasain urtean egia da kastinean izan genuen itxura izan zen bat, eta urte batean ikusi dugu kriston bilakaera, onera, eta gainera abestia hau da, zoragarria, itzuli duzu, geratzen zaizu super ondo, erakutsi duzu sensibilitatea handia daukazula, eta baita ere, hori oso eskertuta zaudela ez, hau egin alduzulako, orduan, eskertzen da horrelako kapasitate izatea, ze benetan primeran egiten duzu, jarraitu, segi, ez etzitu, ez frustratu, zuk eta biok dakigu zer gertatzen zaigun, ez? Pizkat zoratuta gaude eta, abeslariak dira, pizka bat obsesionatzen gara gauzekin eta Amaia badaki zeri buruz ari naizen, baina ez frustratu, jarraitu, segi eta zoragarria zara bihotza. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Ze polita. Hauxe izan da Amaiaren aurkezpena, zorionak, Amaia. Gauza bat, benetan, bai, eskerrik asko, ze hemen lan egiten dago jende pilo bat, hau reala izateko, eta benetan hau amets bat da. Eta ni pilo bat gustatzen gata eszenariotan igotza, eta benetan eskerrik asko zuei ere bai, kautxi ere bai, eta orgoian daudezan, kide guztiei zedira benetan superonak, eta benetan eskerrik asko hemen egotea gaitik. Eskerrik asko zuri, Amaia. Txalo bat zuretzako mesedez. Eskerrik asko zuri, Amaia. Agur bixotza. Oso pozik, benetan, oso eskertuta ze hau, benetan oso garrantzitsua da niretzat. Eszenario bateraren igotzen naizenean, super ondo sentitzen naiz, eta gainera, kide guztiak oso majoak dira, coachak ere bai dira, benetan, izan duzan coachik oberenak, eta eskerrik asko, benetan. Niri, La Llorona, pio bat gustatzen gatan abesti bat da, eta lasaitasun pio bat ematen deuzta abesten dudanean, eta harrapazankera presentatuko nintzala aurreratu nebanean, esan eban zergaitik ez dut euskeratzen, oso originala izango dela, polita izango dela, eta gero ere bai pentsatu neban, eta gitarra egiten badut, eta bertsio osoa egin neban. Lasai egoteko, ze gauzak lortzeko lan egin behar da, lasai egon behar zara, eta baita ere ez doala ezer forzatu behar, egin behar doala dana lasai dena olatu bat bezala doa, lasai eta esplotatu behar dagoanean, esplotatzen dago eta ondo esplotatzen dago. Ai, zelako unkigarrixet da, zeuei bezo orionak, oso ondo zabiltzate, oso lankide onak zarete, bai, hori oso garrantzitsu deta. Eta ja kasi bukatu dugu. Ze azken taldea falta da senior kategoriari amaiera emoteko. 6 dantzarik osatzen dute urrengo taldea Urretxindorra ikastolan Unamuno eta San Adrian institututako ikasleak dira Fusion Akademiak elkartzen dituzte eta 14 eta 15 urte bitarte dituzte. Bereietako batzuk gazteagoak zirela parte hartu zuten Arrapazanken 6. mailan zeudelarik eta aurten berriro animatu dira. Estilo ezberdinetako dantzak lantzen dituzte. Beatu, Afrikarra, dancehall garekidea, hip-hopa eta bar kalean entzaiatzen dute eta gaur hementxen ditugu Arrapazanken beraiek dira 6. zentzua!
piernas fallan en el caminar. Ahora solo con el mal que hablo de ti. Que mientras más me acerco más lejos estás. Saga rayo de la saga rayo de la saga rayo de la yo de la yo de la saga rayo de la saga rayo de la saga rayo de la yo de la yo. Go loca, baby. We don't even need any music, 'cause we make the beat when we move it. You know that it's making me hot, hot, hot. We belong to the night, we belong to the music. So let's live in the moment of freedom, let it get you wild. Let's ignite this fire, across the world we take it up. Let me hear you screaming out loud. When I say go, when I say viva, we'll take it low. Let's lose control. When I say go, we'll get it louder. Let's make it flow. Let's lose control. Iriko kale guztietan arkitu zaitut. Egitara begiratu oraindik ez dindut. Hitz egin dugu baina oraindik ez dinaztu. Zer egin didazu más dejadoko tú. Confío en que yo me olvidaré de tu boca. Respiro lento y me tomo otra copa. Zure lagunek pensaban que estoy loca. Y sabes que te digo que no se equivoco. Demaro, but yeah, don't try me, I'll show you my dance so romantic. Boy, I got you in commotion. Gúdalo, nothing to gúdalo. Straight to the truth, gúdalo. A million views, gúdalo. Nothing to gúdalo. A million views, gúdalo. With the yardies, hey. Watch out for this, watch out for this, watch out for this. I did my best lyrics, mash up the place, but you are not for this. Yo, me now miss number one funny list, mash up the place. Bueno, seigarren zentzua, hemen, diadematxu bat, hau zeuri, eskerrik asko zeuri matxi. Zelako energixi baina hau xeran, neu izerritanago, bueno, zeu epe bai ez da. Ai, holan amaitzi, holan goigoxa, bueno, ni atzin egonaz, baina ni alo senyora, ni holan egonaz. Baina, bueno, oso ondo egiten dozu, erakutziko dira zuen honek gauzak eta. Zuek zelan ikusi dozuen? Ez ditut gehiago, eskeni jeitxera dut berriz ere, dantzea egitera, baina mesedez, zarete zoragar, koreografia zuena da. Baina, a ber, mesedez, txalo bero bat, mesedez! 6 pertsona, eta koreografia, eta dena, baina nola da posible? Ba, eske pillo adi, Benetan, zorionak egin duzuelan zoragarria, denak egon zarete super ongi, denak 6ak eske izan da. Buah, pasada, eske ez dut gehiago esan, pasada hutsa. Ni nau beldurtuta orain, Ainoa, ze ez dakiz ere ingo dugun egia esan. Bueno, irabazten ez duzuen hoi, barkatu, azteko, ezinezkoa da, oza, eske erabakia hartu behar da, guztiak oso onak izan zarete, eta zeuei buruz, zer esango izuet. Koordinazioa, energia, potentzia, rollo ona, dana, luka, eske dana daukazuen, eskak. Hau aguantazina da, eske jasangarria, eskerrik asko, zeuen talentua erakusteagatik, jarraitu horrela, eskerrik asko. Eskerrik asko, neska, jeitxi lasai. Jo, esperientzia bikaina, uste dute lan bezala, talde bezala lan oso ona egin dugula, gainera bakarrik eta gure artean, eta eske asko gustatu zait. Bai, denon artean oso ondo konpondu gara, eta azkenean, eske ez dakit, eszenarioan super ondo holtza gainean, bai, eske super pozik. Bai, mundu guztia super entregauta, animatuta. Bai, oso ondo. Bai. Eske gu egin dugu koreografia, orduan, reto oso zaila izan da. Bai, gure helburua zen publikoak disfrutatzea. Aukera oso bat izan da guretzat, eta oso pozik gara gaude beraiekin egoteaz eta laguntasuna indartzeaz. Esperientzia bikaina izan da, errepikatzeko modua. Bai, demostratu nahi genuena zen gure talentua eta denok horrekin disfrutatzea, eta
eta hori. Ba, eskerrik asko. Hori. Egia esan urtetik urtea, gero zailago dago kontu, Ni datorren urtera ez nator, Osea, eske orain... Bueno, animo, hasi kontzentratzen, Ze, bueno, zuek erabaki hartu behar dozue, baina lehen esan dutzuegu badagola bebai publikoaren saria. Eta hori hobetu azalduko digu Ugaitz Alegria jaunak, ez da? Bai, kaixo berriz ere, eta lehen esaten genuen bezala, epaimaikidek ez daukaten lan erreza, ze beraiek erabaki behar dute, senior eta junior kategoriako lanik eta honenak, edo euren ustez lanik honenak, zeintzuentzako izango diren, baina zuek ere zuen bozka emateko aukera izango duzue, publikoaren saria zuen esku dagoelako. Eta publikoaren saria emateko, hemen atzekaldean daukagun pantaila honetan, QR kodea jarriko dugu, eta QR kode hori eskaneatzen duzue, eta guk esaten dugunean, orain, momentu horretatik aurrera, bozkatzen hasi alzaitezkete. Badakigu, batzuk trampan ja hasi zaretela bozka batzuk ematen, baina horiek ez dira kontutan hartzen. Guk momentu horretan esaten dugunean, orain, momentu horretatik aurrera, 2 minutu egongo dira, bozkak emateko. Eta ze iruditzen zaizu errepaso txiki bat egiten baldin badugu? Bai, hori gogoratzeko ze talde zeuden, eta hori guztia, ez da? Batetik, parte guztiak esango ditugu jarraian, ez da? Bai, hori da, esango ditugu junior eta senior kategoriako talde guztiak bergogoratzeko, eta hemen ez dago ez juniorrentzako bat edo ez seniorrentzako bat, baizik eta bakar bat 100 euroko bono txartela, bakar batentzako publikoaren saria zuek erabakitzen duzuelako. Eta ingo dugu errepaso azkar bat, adibidez, H3K, Lauteiak, Basapiztiak, Lizardi, Miribillako aztiak, June, Benetakoak, Izarrak ezenan, Irati, Txiki Munstruak, Amaia, eta 6. zentzua. 12 talde izan dira, 6 junior kategorian eta beste 6 senior kategorian, eta horien artean bakar bat aukeratuko duzue, horrentzako izango delako publikoaren saria, eta berriro izango dugu. Mesedez, zintzo jokatu, bozkatu zintzo, eta gehien gustatu zaizuen horren alde bozka eman. Eta ze iruditzen zaizu, jende hor dago, peraz nik uste nuen ja QR-a atzen geneukala, mugikorrekin ikusten nuen. Bale, daukazu aukera, QR-a eskaneatzeko edo webgunean sartzeko. Eta bat dita iru esango du edo, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, eskaneatu QR kodea, edota arrapazan.eusen sartu 2 minutu dituzte bozkak emateko, mundu guztian mugikorrekin ikusten ditugu. Bueno, ez egin tramparik. Hainoa kuskusatu behar dugu, aber nor da bien 7 mugikorrekin edo batera. Arrapazan.eusen edota QR-a eskaneatuta. Erabietara sartu zaitezkete, eta zuen... Atzera kontua martxan dagoeneko. Minutu bat eta 34 segundu geratzen dira. Eta aurrera jarraitzen dugu, jendea bozkak ematen. Errepaso azkar bat egingo dugu berriro ere. Zeintu zintaldik. H3K, Lauteiak, Basapiztiak, Lizardi, Miribillako aztiak, June, Orraino junior kategoriakoak, eta senior kategoriakoak oraintxe hasten dira, Benetakoak, Izarrak ezenan, Irati, Txiki Munstruak, Amaia, eta 6. zentzua. Minutu bat geratzen da eta bozkak emateko aukera daukazue, esandakoa arrapazan.eusen, edota QR-ak eskanatuta. Unai, musika gora! Prest gaude, tramparik ez egin, mesedez gehien gustatu zaizuen horren alde bozka eman. Hango ikaldean dantzan ikusten ditugu lehiakideak, familiak eta senideak ere bozkak ematen. Norentzako izango ote da, 100 euroko bono txartela dago publikoaren saria norentzako izango ote da. Gero eta gutxiago geratzen da. Ai, azkar pasatzen da, Ni benetan esaten dutzut, Ugaitz, aurten ez dakit zeinek eramango da ben. Zaila dago, Oso zaila dago, aurten oso zaila dago. Beraiek zaila daukate ematea, baina epaimaikidek ere oso zaila daukate, Bai. Eta begira, atzera kontaketa egingo dugu. Ai, ama. Ja gutxi geratzen dira eta deno batera zenbatuko dugu. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, Listo!
Listo, itxira bozkatzeko aukera, listo. Ainhoa, hemen txusten zaitut, urrengo gonbidatu aurkezteko. Ai, jaba zuzala. Ni banoa. Bueno, Maitia, bale, nahi duzu bezala. Bueno, orain bai publikoaren saria, ala, ja itxita daude, bozkatzeko epea amaitu da. Errepasatuko dugu ontxe azkar baten, gaurko sariak zeintzuk direzen. Publikoaren saria, hogaitzek esan duen bezala, 100 euroko bono txartela, eta gero gure epaien esku, banatzeko dauden gaurko 4 sariak kategoria bakoitzean 2 sari dira. Lehenengo saria 300 euroko bono txartela eta bigarren saria 200 euroko bono txartela. Eta, klaro, dakizuenez, epaimaikidik, o momentun dabiltza, erabaki hartzen. Eta horregatik orain beste artista gonbidatu bat datorkigu, bera da poeta, rapera eta kantautorea. Esne Beltzako taldekidea izan da oraintxu arte, eta bere bakarkako proiektuarekin ere badabil martxan. Gurekin da, Loba Loiz! Aurrea! Kaixo, Loba Loiz, bueno, placer bat maja. Zelan ikusi dozu? Bueno, ni izerditan nau. Ja, benetan pasada bat izan delako itzela, eta, bueno, esan nahi nien jarraitzeko batzutan ondo egingo dugu, beste batzuetan txarto, eta ez eutxi. Hori da, jo. Eskerrik asko, Loba Loiz, orain publikoa zurekin uzten du, zure eskutan uzten du. Idazten, ea zerbait pizten den, aditinko begira, eta ezin ikusi ezer. Kanpoko alda ezina, barruko alda gabe. Kanpoko alda ezina, barruko alda gabe. Itzalekin mintzatzen oitu naiz, argiekin dantzatu baino lehen. Itzalekin mintzatzen oitu naiz, argiekin dantzatu baino lehen. Nola, bizian zara zugabe zelan, maitatzeko gaizaren esan, ezagutza zioten zer den, ez bazara ezagutzen. Amatatzen bada iria, heldu zaite zure argira, zerbait onde ziratu, zu bezain diztiratu. Zerbait onde ziratu, zu bezain diztiratu. Bakea bersortu, irainak ahaztu, harima berpiztu, gogoa goratu, egoera aldatu, jainkoan sinistu. Ez esan ezin dut, lortu nahi baduzu, mesedez saiatu, zugan sinistu ezazu. Nola, bizian zara zugabe zelan, maitatzeko gaizaren esan, ezagutza zioteten zeten, ez bazara ezagutzen. Nola, bizian zara zugabe zelan, maitatzeko gaizaren esan, ezagutza zioteten zeten, zu ez bazara ezagutzen. Itzalekin mintzatzen oitu naiz, argiekin dantzatu baino lehen. Itzalekin mintzatzen oitu naiz, argiekin dantzatu baino lehen. Eskerrik asko, benetan. Bueno, hau eta orain datorren abestia osasun mentalari buruz doa. Uste dut oso garrantzitsua dela osasun mentala zaintzea, psikologora joatea, oinarrizko eskubideat izan berko zelako eta ez privilegio bat, bera zaindu baita ezen. Badago hortik basea, bueno, eskerrak eman ere produktorei, haiei gabe hau ezin izan delako, ezin izango zelako posible. Ez dakit hor dauen urrengo basea edo...
teknikariak hortik. Irakurtzen basea, ez dago irakurtzen basea. Bueno, hau izan da guztia, nahi baduzue ikusi dituzue eta entzuna dituzue urrenga bestiak hori YouTubeen, Spotifyn, hori Lobaloiz nahi eta eskerrik asko benetan. Eskerrik asko Lobaloiz, Josepena, mekatxiz. Bueno, urrengo baten Batzuetan gertatzen da, esan dizuet, batzuetan ondo, beste batzuetan txarto, baina jarraitu egiten. Eta ez etzi, eutzi. Eta bak ikusun nuen aurkitu gero, kontzertuak eta emoten ibiltzen zara bai? Beraz ikusiko zaitugu, ezta? Hori da. Ai, ze ondo. Eskerrik asko danagatik. Baina, sariak ematen hasiko gara, konkretuki publikoaren sariarekin hasiko gara, ontsa zue bozkatu duzun hori, horren emaitza zein den jakingo dugu. Ugaitz Alegriaren eskutik, Ugaitz Alegria sobretxoarekin gure azafatu. Kaixo. Bueno, uste nun gaina sobreak dira transparenteak edo gardenak, eta horrela egin dut, ama, igual izan ikusiko da. Bale. Bueno. Ze buelta emanda daukat. 100 euroko bono txartela publikoaren saria. Norentzako izango ote da Ugaitz? Publikoaren saria, ez dut ez da sobretik aterako, ze ikusten dut ja izena, esan dizu da bezala transparentea edo gardena delako. Bai. Aurtengo, aterako dut irakurtu. Bai. Publikoaren ustez, 2025ko Arrapazank eszena talentu lehiaketako galako talde onena da... Kasu honetan, ez da taldea baizik eta bakarlaria Amaia! Amaia, nun zaude! Amaia! Hala, Amaia, bixi! Unkituta dator, Ai, Amaia! Zoriona! Zoriona, pitxi! Fama haue, artista maitia! Zorionak, Amaia! 100 euroko bonera bazi duzu publikoaren saria zurea da. Eskerrik asko benetan, hor nire supergarrantzitsua da niretzat eta sari hau benetan ez nebani bakarrik merezi. Hor dago zan guztiak plan pio bat egin dut eta benetan merezi dute hau ere bai. Zelako taldekide honak zareten, zelako ondo, zelako amistadi, enjaben alkarreaz, bueno... Zoragarri Amaia, zorionak, 100 euroko bono txartela, eta guguazen Zainoa jarraitu behar ditu, sariak ematen. Vale, mikrofona hartuko dut orduan. Eskerrik asko Amaia zuri. Ainoa, gero arte! Gero arte, Ugaitz Alegria! Bueno, ya gara ilusinoi banatzen, bueno, eta orain, datozela, epaimaikideak Joldi Beristain, Jon Casamayor eta Albina Estardaz. Ezenatokira, mesedez. Amentxe. Bueno. Oso ondo, ze zirkustantzia aurpegi, ze estresa aurpegi baine, ze. Bueno. Ondo zaudete? Bai. Ez, bale, oso ondo. Bai, ondo, baina zaila izan da. Aurten bereziki zaila izango zenuke? Bai, egia esan, urtero gertatzen zaigun gauza bat da uste dut, baina oso parekatuta egon dira. Nik esan biharra daka, sartu naz barrure. Derrepentin entzuden dut, Albina. Datorren urtean enator, gerozta zailagoa da. Ez, kontua da, 2 sari eman ditugula eta azkenean, bi kategoria, junior eta senior, baina kategoria bakoitzan badaude disiplina desberdin asko. Azkenean, magia, dantza, abeslariak, oso zaila da hori baloratzea, ez? Edo desberdin, nor irabazia du badanok, baina, bueno. Hori da. Eta argi utzi nahi dugu, irabaztea duz irabaztea gaur ez dela ingarrantzitsua. Artistak zarete, jarraitu lanean, baduzue etorkizun zoragarria. Osea, imaginatu ni travesti izan da hemen baldimanago epaimaikide, zuek iritsi daitezkete, nahi duzuen lekura benetan, zarete zoragarriak. Bai, zoragarriak zarete. Eta ze garrantzitsua familien babesa izatea, Asok ez dugu izan zorionak zeuei. Ze garrantzitsua. Eskerrik asko danoi. Eta zer esan, Arrapazank programak urteak daramatzala Bilboko gaztei aukerak eskaintzen, ez da, hain zuzen, aisialdiaz euskaraz gozatzeko aukera eskaintzen, sortzeko euskaraz bebai, eta zu arte zenikoak euskaraz egiteko bebai. Beraz, eskerrik asko Bilboko udalari, eta horregatik bebai, etorri da Bilboko udala eta programaren antolatzai eta babeslea eta ordezkari gisa, Marijo Arrieta udaleko euskara zuzendaria. Bai, saria motera zatozela, etorri zatxe matxi. Torri.
Bueno, Marijo, eskerrik asko tortzeagatik. Bai, claro, que ze bakoitzak hemen banatu behar dauz sari bat, bueno, Marijo, matxi, zelan ikusi duzu nivela aurten. Altu, oso altu. Bueno, Marijo, esan behar ditut, esan behar dugu hau, Marijo torri zela masterclassera, eta egon zela gurekin, antzerki ariketak egiten eta guzti animatu zen, oso ondo. Erlajatzeko ariketak eta horrela. Bai, ondo pasatu genuen. Bai. Ba, ze ondo, bueno, besterik gabe, turroire, ezta? Guazen ba, sariak banatzera. Irabazleek bono txartela Bilboko denda edo zerbitzuetan erabilial izango duten, badakizue, 300 edo 400 euroko bono txartelak. Hasiko gara junior kategoriarekin, bigarren talde irabazlearekin. Nor daka sari hori? Joldi Beriztainetaka. Ados, beraz. Vale. 2025ko Arrapazan keztena talentu lehiaketako junior kategoriako bigarren talde irabazlea da... Miribillako Aztiak! Zorionak talde! A ber, Miribillako Aztiak, espero zenuten saria. Ez. Planteatu alduzue profesional bezala magoak izatea? Bueno, bai. Orain bai. Ja sarixak irabazten duguenin bai ez da? Bai. Ze ondo, ja, hortxe, Iñirribarre argazkitsua teatzeko, hortxe dakazue kamera. Hor, pospozik, ondo. Eta jarraituko dugu, orain senior kategoriako bigarren talde irabazlea ematera goaz. Senior kategoriako bigarrena... Nik. Albinak daka. Nik emango dut. Oso ondo. Ba, orduan, 2025ko Arrapazan keztena talentu lehiaketako senior kategoriako bigarren talde irabazlea da... Amaia! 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 Zorionak Amaia, zatoz! Argi utzi nahi dugu erabakia publikoarena ezagut baino hartu dugula. Publikoak gustu oso ona dauka. Ai, Amaia! Amaia mesedez, el melodrama gustatzen zaigu pilo bat Amaia. Zorionak! Bueno, zuzke, pisari irabazti derrepentin. Zoriona bixotza. Oi, Amaia, zorionak. Atu ze ondo. Ame, Marijo, bai. Zorionak, maitia. Zorionak. Ze pozik. Ia, argazkitsu bat aterako dugu. Ia, zure plaka bikin. Hortxe. Jarraituko dugu orain. 2025ko Arrapazan eszena talentu lehiaketako junior kategoriako lehen talde irabazlearekin. Ados? Bai, Jon Casamaior dauka. Vale. Eta... 2025 Arrapazan eszena talentu lehiaketako junior kategoriako talde irabazlea da... H3K! Zorionak, irukote! Amen! Amen, gure tatuadak! Aupa zuek! Aupa, zuretzako. Zorionak! Potxola batzuti. Zorionak, H3K! Zorionak, matxi! Oi! Zorionak! Bueno, eskerrik asko zeuri, zeuen showagatik. Eskerrik asko. Bueno, baina, espero zenuten edo zer, Maitia, espero zenuten. Hala. Ez, zenden oso serio ikusi zaituztet, Zen dioti, Joldiri, ez dut espero. Zer moduz? Ondo. Ez oso ondo egin duzuen, eskak, zorionak, txalobero bat, beraientzat. Bueno. Eskerrik asko. Eta orain... Artistak zarete. Eta orain azken saria entregatuko dugu. Marijok dakarren azken saria. Ai, barkatu bixotza, atropeien gozatxu hau. Bueno, 2025ko Arrapazan eszena talentu lehiaketako senior kategoriako lehen talde irabazlea da... Seigarren sentsua! Zorionak! Zoriona seigarren sentsua!
zorionak, zorionak. Baina zorionak, mua. Baina, mua. Oi, nepotxolaz, eske, zorionak, ze pozik, zorionak. Ai, zorionak guztioi, baina, ai, Bueno, artista bat neskak, usarie. a ber, baina zer esan beharko dutzu edo zer. Zorionak. Ez dakit publikoari edo zer, bai. Jo, es que ez dakit, osea... Jarri hemen aurrin. Ez que nuen espero, osea... Claro, orain daude blokatuta. Eskerrik asko guztioi benetan, Bai. Bueno, Zorionak. eta orain igoko gara eszenatokera parte hartzaile guztio bebai zuen zarete bebai irabazleak eta arrapazanken parte. Honenak txalo bero bat, Bai. Eskerrik asko parte hartzaile guztiek, finalean aritu zareten hoi, finalera iriztea lortu ez duzuen hoi ere eskerrik asko. Eskerrik asko Jon Casamayor, Joldi Beristain, Albina Stardaz, Nerea Lizalde, Ilenia Baglieto, Imanol Suso, Antonio Jokiegi, Loban Loi, Zugaitz Alegria, Inoa Etxebarria, DJ Unai Goiko, zure musikak topera mantetzen gaitulako eskerrik asko. Eskerrik asko Bilboko udalari, Bilbo Rokei, lan arraziagatik Marijo, eskerrik asko maitia. Bueno, eskerrik asko etorri zareten guztioi. Por cierto, orain, jaia daukagu, kanpoan daukagu, txaranga zain. Eta gero, jaia jarraituko du hementxe barruan. Beraz, dano jungo gara kanpora eta gero sartuko gara barriro. Eskerrik asko guztioi. Ale, ze ondo.